Gero bestia nahiarena, nahi txikiarena, Belgikara joan zan, gero bueltau zan, eta atletik partidu aprobetxatu joan zan, berriro, urten zan Bilbotik, joan zan atletikekin Belgikara, etan geratu zan. Etan geratu zirenan bere zen, eta zen bueltatu. Hango familia, egon zenan familia baten, hasieran, bai, eta Andra gaixotu egin zen, eta medikoak esan zuen, esta mujer tiene una depresión muy fuerte porque le falta el hijo vasco. Eta orduan, nire aitak esan zion, Feliz, vete a Bélgica porque aquí... Teófilo, vete a Bélgica porque aquí no hay quien viva. Zen justo gerra ondoren eta hori. Vete a Bélgica eta orduan abisatu zioten, bale, joango da. Orduan egin zioten txikiotenan paperak dana prestau, eta orduan zelan zaila omen zen irtetzea, hori kontatzen dute, irtetzea estatutik, orduan atletikeko partidu batekin, eukizuen kuartada irtetzeko, eta ja han geratu zen bizitzen, han eukizituen seme alabak, eta hori, por cierto, neko nazionalista zen flamenko, seme alabei berba egiten ziren flamenkoz, eta han